Zer dezu, Smartbit? Lehen zein ondo bizi ginen gogoratzen ari naiz. Hain urrun dagoela dirudi. Gogoratzen zara, nola egoten zen hau guztia bete-betea? Niri bainu beroak ematen zizkidaten egunero. Eta orain berriz, izoztuta nago. Egia da, egun osoa egoten ginen martxan. Aktibo egotea, falta motatzen du. Gora, bera, ura handik, jaboia hemendik. Hasiko ote gara berriro mugitzen egunen batean. Baietz, espero dut. Bestela eternitaterako izoztuta geldituko naiz. Ni ez mugitzeatik gogortuta geldituko naiz. Hau ez da ona osasunerako. Ni ere ados nago zuekin. Asko gustatzen zitzaidan garrantzitsu sentitzea. Tipula moztu behar zela, niregana etortzen ziren. Entsalada bat egin nahi zutela, tomatea moztera. Xerrak, kuboak, arraspak, denetarik egiten nuen. Eta orain zer? Orain, iluntasuna, hotza, isiltasuna... Ezkerrak elkarren babesa dugu. Beno, ez gaitezen nostalgiko jarri. Zein erraza den zuretzat SU maitea. Azkeneko momentura arte, aritu zara lanean. Guk gelditu behar izan genuenean, zuk lanean jarritu zenuen sukaldean gelditzen ziren produktu guztiak ontziratzen. Txefaren begikoa zara. Nik sukaldeko usainak sentitu nahi ditut berriro. Eta txefak oiu egin dezala. Baina inork ez diezaiola entzun, tabernan dagoen jendearen zurrumurroagatik. Eta gure beharra izan dezatela. Ta gutako bakoitzaren lanak zentzua eman diezaiola honi. Horretan, zurekin bat nator, bezerori gabe, haiei jaten eman gabe, honek ez du zentzurik. Aurtengo gabonetarako jakik gozoenak prestatu nahi ditut. Pixkanak aberotuz, saltza goxoan, zamor eta zoragarriak egon daitezela. Hori da, behar dituzun barazki guztiak prestatuko dizkizundik. Smartbit, badakizun ni gabe nahiko zaila daukazula. Egozentrikoa. Nik saltza goxo-goxoa egin dezaket. Hori, zuek asko zikindu, nik garbitzeko lana izan dezadan. Eta berriro sukaldea, usainiz eta kolorez beteko dugu. Eta jangela, berriro gainezka egongo da. Pertsonez eta ilusioz. Honi bizitza itzuliko diogu. Norbait dator. Txefa da. Guztia martxan jartzera ote dator? Hori, prest gaude. Astera, venga, asteragoaz.